Pijama Maradona jantzitako mutikoa, John Boyne. Bazen behin, Bruno izeneko mutiko bat. Bruno, Alemanian bizi zen, zazki Berlinen. Oso gustora bizi zen, baina egun batean, eskolatik etxera zetorrela, Karl Martiren eta Danielekin, bere ama eta Maria gauza jasotzen aurkitu zituen. Bruno oso urduri jarri zen bere amak etxe zaldatu behar zirela esan zionean, eta bere lagunak atzera utzi behar zituela. Urrengo egunean, bere lagunetaz agurtzen utzi zioten. Agurteko garaia iritsi zenean, lagunetaz agurtu zen eta bere kotxean sartu zen beldurtuta. Behin kotxean, Bruno urduri jartzen hasten da, eta behin helmugara iritsita Brunok etxe ikusi zuen, eta txikia zela zioen. Etxe horrek Berlinekoak, baino solairu bat gutxiago zeukalako. Bruno haserre zegoen, baina behin kalean lore batzuk ikusi zituen bide bat markatzen, eta nahiko ausarta zenez bidea jarraituko zuen, esi batera iritsi zen arte. Esi horren bestaldean mutiko bat zegoen eserita, pijama marradun batekin. Orduan, izena galdetu zion eta hitz egiten hasi ziren. Mutiko horren izena Esmuel zen, eta Esmuelek esan zion pijama edukitzera derrigortua zegoela. Beraien arteko harremana ikaragarri sendotu zen, haien artean bizitakoak.